Ekain eta Eusue, mesedez. Ondorengo kantua Leiotik taldearen Kamila hartza da, 8 golbia. Sakanako herrietan auzatea egiten da. Lehen ikusiko zenuten, Maiortan nola aritu diren ardoa edaten eta babak eta... Kontua da, zilarrezko bi katilutan ardoa ematen duela udalak. Gaztara izaten da batzutan, baina kontua denek katilu beretik edaten dutela. Nahi adina ardo. Usue, zuari zara, auzatean, bildurri gabe edaten. Ekaini ordea, erreparo pixka bat ematen dio katilu beretik edate horrek. Lotxa dela medio, ez dela pixkatxo bat edan du, baina ari zarete, auzatean. Baina ez zaude alaizu, bitrago txiki egin dituzutan nazka aurpegi zaizu. Beste bitrago egin ezkero, bizkor pasatuko zaizu. Naizta mozkortzea hartu dugun, auzate ontan xedetzat. Begiratu zazu egoera, eta berak ditun ertzak. Bitaza daude bakarrik eta hor edateko hainbeltzak. Bat hartuko dut eta hori izango da betiko niretzat. Hemen badira bai edateko da bai jateko aukera. Kantatu artean kantu zaharrak, rantxerak da banerak. Moturristuak endu ezazuta eskazazu beste bat. Konpartitzea bizitzea da, ala dio esaera. Naizta zuzabiltzan hor edaten tani ertzetik begira. Pixkanaka kristen joaten da bikatiluen diztira. Hori ikusita pentsatu dut egoera ontan tira. Tradizio denak pixkanaka apurtzen joan behar dira. Nazka eman dizu zuri ardoa eta listuan hasteak. Honetaraino ekarri gaitu gaur egungo desgasteak. Nazka eman dio baso beretik ardoa edaten hasteak. Zenbateraino bizkindu diren gaur eguneko gazteak. Moderno egia naiz agian hortxe dago arazoa. Naizta tradiziotan biziren
gure auzoa. Talasai emango dut urrengo urtean firme pausoa. Eta etxetik ekarriko dut nik plastikozko basoa. Zeinen pobreak diren bakarka, herri baten begibistak, komunitatea ordezkatuta, jada TikTok eta Instak. Baso beretik ardoa edan plater beretik dilistak, beste lau galdu egingo dira mozko individualistak. Naiz egin duzun komunitate bizitza horrexen alde. Jakin usue ez dut egin nahi nik bizitza hortatik alde. Eta gauza horiek herri honetan nahiko begibistan daude. Komunitatean bizi nahi dut, baina horko birus